Iruña Beleiako epaiketarik etzan izango, diputazioa jarri ez balu kerela kriminala. Eta kerela kriminalik etzan izango, euskal hizkuntzalari batzuek ez balute proposatu irtenbide hori. Lakarraren hitzetan, para mí, antes de finalizar junio de 2006, había dejado de ser un problema científico para convertirse en otro de muy distinta índole. Policial y judicial por un lado e historiográfico por otro, eta bar. Alegia, delitu baten aurrean gaude, eta epaileak du azken hitza. Zertan oinarritzen da lakarra delitua ikusteko? Gertakizun batian, lakarrak dio bi aldiz entzun zion Eliseo Gil arkeologari nola esaten zuen jan eta edan denok. Eta denok entzuteaz bat, bazakiela faltsua zela. Zergatik ere garai hartan euskaldunak ez zuela denok esaten, baizik eta denak edo danak. Aldiz, Eliseo Gil lek dio, beak ez zuela esan denok, baizik eta denos. Nor ari da gezurretan? Inor ere ez. Posible da batek denos esan eta besteak denok entzun, bai horixe. Frogatuta dago buruak entzun nahi badu alkiler, naiz eta besteak esan bizikleta, alkiler entzungo duela, eta alderantziz ere bai. Alkiler esan eta bizikleta entzun. Denos ez dator grafito bakar batean, baizik eta bi grafitotan. Batian, jan eta edan denos, eta bestean, denos zure naia. Esan dezagun, letraren ordez bi marratxo jartzen zituztela. Kontua da, arkeologoek fitxa bat egiten zutela grafito bakoitzeko. Eta fitxa horretan zetorren bestia beste grafitoaren fotoa eta deskribapena. Eta deskribapenean ere idatzita dago denos. Beraz, bi grafito, bi fitxa, bi deskribapen eta bi foto. Lau aldiz denos. Eta fitxa horien kopiak banatzen zizkieten zientzia batzordeko kidei eta kide horietako bat zen lakarra. Ulertzen dut lakarrak denok entzun izana. Entzun diot, baina ulertzen ez dena da nola ez zuan konprobatu bi begiez, bi fitxak, bi fotoak eta bi deskribapenak. Nik neure eskasean konprobatu ingo nituzke. Endemaz, txosten bat idatzi beharko banu. Endemaz, txosten hori erabiliko baliz persona bat bisaile gorrian lagatzeko. Endemaz, txosten hori erabiliko baliz kerela kriminal bat sortu eta persona bat kartzelan sartzeko. Beraz, ezin buruan sartu nola halako jakintsu batek nola egin dezakean halako txandrioa. Ezin buruan sartu, ezin. Non eta ez den beste arrazoiren bat. Lakarra da katedraduna Euskal Unibertsitatekoa. Eta Eliseo Gilen enpresa kalera botata gero, unibertsitateak hartu du Iruña Beleiako ardura eta diruak. Hor bai da nahiko interes, ez ikusiaren egiteko, edo beto esan da satorrarena egiteko. Gorratxategik dio baietz, bi grafito hietan datorrena dela denos.
Baina hitz horrek ez duela zentzurik eta idatzi nahi zuela denok, beraz falsua. Bueno, zintzotasun hori eskertu behar zaio Gorrotxategiri, ze behintzat beak ikusi du, Lakarrak ikusi ez duena. Gorrotxategik idatzi zuen bere txostena Lakarrak baino 3 hilabete lehenago. Hortaz, Lakarrak denok entzun zuela, bale, ez zituela ikusi ez bi fotoak eta ez bi deskribapen, bale, baina Gorrotxategiren txostena ikusi ez 3 hilabetetan batzarkidea eta laguna izan da, Sator itxuak ere ikusiko luke denbora horretan. Bilak diote, denok etzala posible garai hartan, baina hizkuntzalari guztiak ez datoz bat horretan. Adibidez, Juan Martin Elespuru. Lau aldiz dago idatzita denoz, baina Gorrotxategirentzat falsifikatzailearen pensamentuan zegon denok. Eta horri literaturan deitzen zako narratzaile orojakilea. Falsifikatzailearen pensamentua ere baipaitaki. Literatura alde batera lagata, beste bi ondorio atera daitezke Gorrotxategiren esanetik. Azken 2000 urtetan ez da hitz bakar bat ere galdu, eta Gorrotxategik kontrolatzen ditu Iruña Beleian hitzeiten zien hitz guztiak. Guk Zumaitxan txikitan erabiltzen genituan hitzak, pelotan azkenanak. Jolasian ibiliko ginen trenadioska. Loialdixan biltzen genituan ketxua, kintxa eta bar. Txori izenak txintxotia, txanna, istra eta bar. Arrai izenak lakotia, txangilea, xinxangaria eta bar. Arraunian joko genuan dramba. Eta ni baino askoz ere gehiago dakien jendia bada Zumaian. Adibidez, ikusi bestela baleiken Zumaiako hitz bereziak. Eta Gorrotxategi orojakilea izaki gai da hitz horiei zentzua aurkitzeko zumaitxarroi galdetu gabe? Badegu lagun bat Saharakoa, izenez Sheikh Ahmed Bahia. Eta dio, animalien medikuari deitzen diotela albaitari. Eta animalien klinikari albaitaria. Orain badakigu nondi datorren gure albaitero hitza. Zenbat hizkuntza hitz egiten zien Erromako inperioan? Latina zen noski hizkuntza ofiziala, eta grekoa hizkuntz kultua, baina tokian tokiko hizkuntza egiten zituzten. 60 gora. Zenbat hizkuntza egiten ziren Iruña Beleian? Zenbat esklabu zeuden Iruña Beleian 200 urtez iraun zuen bitartian? Milaka eta milaka esklabu imperioaren bazter guztietatik etorriak, peninsulatik, Germaniatik, Afrikako iparraldetik, Armeniatik eta bar. Gaur egun ere jendetza ikaragarria eta anitza etortzen zaigu munduko bazter guztietatik txoriak bezala. Labur bilduz, denoz hitza izan daiteke euskarazkoa, baina ez gramatikala azkenagnak bezala. Azkenagnak pelotazan 20 bana. Edo izan daiteke euskarazkoa, baina galdutakoa. Zumaian makina bat hitz galdu dira azken 100 urte hauetan. Edo izan daiteke beste hizkuntza bati ikasitakoa, albaiterua edo trenadioz bezala. Trenadioz jolasa, Kantabrian da,
tres nabios. Alegia, denos jakiteko zer dan, galdetu beharko genioke, denos hitza idatzi zunari, eta hori ezinezkoa da. Lakarrak ez du ezer jakin nahi eztabaida zientifikoarekin. Lakarrarentzat delitu bat gertatu da, eta froga nagusia da denos, eta azken hitza du epaileak. Zer da eta epailearentzat ez dira falsuak denos daramaten bi grafito horiek. Beraz, bi grafito horietan ez dago deliturik. Onartzen du Lakarrak hutsegin egin duela. Kant filosofoak zioen jakintsuak aitortu egiten duela huts egiten duen bakoitzean. Ergelak aldiz inoiz ere ez. Diputazioak zioen grafito falsuak zirela 976, eta epaileak soilik jo ditu falsuzat 36. Eta falsifikatzailea Eliseo Gil edo Eliseo Gilek ezagutzen duan beste norbait. Alegia, epailea ere ez dago ziur falsifikatzailea zein danik. Baina, Gorrotxategi orojakileari esker jakin dezakegu zehatz-mehatz zein den falsifikatzailea. Denos idazten du eta idatzi nahi zuan denok. Beraz, dislexia arraro bat dauka. S letra idazten du K letraren partez. Beraz, oso erraza da harrapatzen. Idatzi nola idazten duan besterik ez dago ikusterik. Gorrotxategi jauna, ez zera detektibe makala.